Kaixo, ongietorri jakindunera. Gaurko bideoan zentralizazio parametro 2 ikusiko ditugu, batazbestekoa eta moda. Zentralizazio parametroetan, batazbestekoa eta modaz aparte, badugu hirugarren bat, mediana, baina kasu honetan guk ikusiko dugu posizio parametroen bideoa, bai? Zuek kontuan izateko. Ziur asko ezagutuko duzue dagoeneko zelan kalkulatzen den batazbesteko bat, baina imaginatu kalkulatu behar duzuela 50 datuen batazbestekoa, edo 100 datuen batazbestekoa, bai? Zailagoa egiten zaigu orduan horretarako, maiztasun tauletan edo kalkulu horriak erabiltzen ditugu halako formulatzoa aplikatzeko, bai? Batazbestekoaren ikurra, hau izan daiteke, isa bat eta bere gainean halako marratxo bat, eta ikusten duzuenez zatiketa bat daukagu, bai? Goiko partean daukaguna da batukaria eta N azpi, bider, isa azpi, eta beko partean N maiuskula, bai? Gogoratuko dizuet zer esan nahi duen hau. Alde batetik, N maiuskula, dakizuenez da, maiztasun absolutu guztien batuketa, eta hemen daukaguna da maiztasun absolutua, bider, aldagai hartzen duen balioa kasu honetan, bai? Orduan egingo dugun izango da. Hau bider hau, hau bider hau, hau bider hau, eta emaitza horiek gehitu, bai? Bale, orduan, horretarako prestatu dugu zutabetxo hau, eta esan bezala, egingo dugu batukariaren barruan edo dagoen adierazpen hau, bai? Orduan, N azpi berdin is azpi, bi bider bat, bi, zortzi, hiru bider hiru bederatzi, 16, 35, 6 bider 6, 36, zazpi bider hiru. 21, 8 bider 5, 40, bederatzi bider 2, 18 eta 10 bider 4, 40, bai? N azpi, bider isa azpi egin dugu. Bale, orain faltatzen zaiguna, batzea, emaitza hauek, bai? Batzen ditugu eta ematen digu 225, bai? Orduan, orain, 225, zati N, zati 40, 5,625. Bai? Orduan, hau, izango da gure batazbestekoaren balioa. Bai? Ez da hain zaila, ez da? Bale, eta moda. Moda kalkulatzea edo ez da hain zaila, bai? Da, nahiko erraza behin dakigunean zer den moda. Moda da, gehien errepikatzen den datua edo balioa. Edo, bestera batera esan da, maiztasun handiena duen datua. Maiztasun absolutu handiena duen datua, edo relatibo, bai? Ikusiko duzue. Kasu honetan, maiztasun absolutuetan bilatzen badugu, ikusten dugu maiztasun handiena bosta duela, bai? Beraz, moda bost da balio hau. Bilatzen badugu baita ehunekoetan, maiztasun erratibo batean, ikusiko duzue ehuneko handiena hau dela. Bai, beraz, modaren balioa, eta horrela idazten da, modaren balioa bosta. Bai? Hau izan da guztia, gogoratu, bai YouTubeen, bai web orrialdean jarraitu jakindun.